Bueno, arte munduan gustua sentitzen da bat, pertsona bat arte munduan, bai. Eozin, plastika eta, bai. Bueno, ni uste izendatu zuenen babesteko baserriak, orduan ezautu non, bai. Bueno, papera ni uste betidanik, zatik, nire auker rekuerdok eskolan nola itxe ginen gaur, kasualidadea, koiarek eitxeko papertxok ekarriet, eta ni hori eskolan eitxe nun. Eta gero, beti gustau zaet, eskulanak, asignatura honena zan, etzako beti, hori ala da. Orduan, bueno, serio, goain da 4 bat urte eman zian oportunidadea Ormaiztiko kultur ematen dona. Han eigartu, Aranburu, egin bat zuen kulturretxea berritu, liburutegia eta hori dana. Da orduan, liburu pilo bat kendu bat zuen, baztertuta zeudenak, eta esan zian, liburu horiekin egingo nun lan bat, ozeo zer, apaintzeko edifizio berrie. Da, proiektu bat prepau non, presentau non udaletxen, eta onartu zuen, eta orduan egin nun proiektu handina, eta oso guztua gelditu nintzen. Bai, handik, gaina, 2 parete handik eta muñekoa zuezautzen dezu pixkat. Bai, hortxe. Kasualidadez ni uste, oso manejablea da, sobrantea dau, oso errez eskuratzen den, eta gaina, aukera daukezu, liburuk askotan konturatzen bazea ez da bakarri kontenido baizik, gero batzu darein da, kristone loditasune, edo brillue, edo koloretasun, hor aukera handie dau. Ormaizin, edo udaletxe azpin egiten dute, asteartero egiten dut tailerrak.